Ikusentzuleok, egunon. Gaur, Aeka Newsen, makine bat albiste. Has gaitezen. Gaurkoan, Maigiren eskutik, misterioaren ontzia saioa eskainiko dizuegu. Gaur, Maigi, Hernanialdeko Aeka euskaltegira abiatu da bertako desagerpenaren misterioak argitzera. Konektatu dezagun berarekin ba. Egunon, Maigi, zer berri? Ongi etorri misterioaren ontzira. Gaurkoan, izakiak oraindik deskubritu ez duen misterio bati buruz arituko gara. Euskaltegiko desagerpenei buruz. Aeka euskaltegian. Bai, atxalde. Hauela misterioaren Begira, hemen hasi ginenean ikastaroan, aurki guzti hauek denak beteta zeuden. Danak! Ez zion lekurik beste inor esegitzeko. Eta orain, maiatza iritsi da. Eta ez da, bi hauek. Eta zein uste duzu izan daitekela misterio honen arrazoia? Ez dakigu, hor gaude galduta pixka bat, hauek ginen gaizketan, ez dakita zer gertatu da. Hemen esertze zen gizon bat, oso alaia, ez dakigu, hor emakume bat, hor isil bat, eta hori ere ez dago, hor mutiko bat, ez dakigu musatu dira. Oso Zein harrituta. izango Oso dela harrituta. arrazoia? Batek daki. Eta orain, zurrumurruen tartea. Hernanialdeko Aekan, omen dago arratsaldean talde bat ez dituena euskera klase arruntak jasotzen. Zer gertatzen ari da? Konektatu dezagun zuzenean Garazirekin. Garazi, hor zaude, zer berri? Kaixo, egunon! Hemen gaude Euskaltegiko lekuko batekin. Kaixo, esaguzu zer gertatzen ez zehazki, gela honetan. Kaixo, inork ez daki zehazki zer gertatzen den gela honetan. Baina, gela honetan, gauza arraro gertatzen direla argi eta garbi dago. Batzutan, atea ireki eta itxi egiten dutenean, janari usaina etortzen da. Bueno, eta ze esango dizut klaseko materialari buruz. Arbela estreinatu gabe dago? Estreinatu gabe? Eta boligrafoa, tinta goraino daukate. Hori gutxi balitz, klasera, motxilari edo zarbetari gabe tortzen dira. Bueno, eta azkenekoa, janari poltsak ikusi ditut pasilloan barrena aurrera eta espera. Hau gure artean, baina nik uste dut, gela honetan, astero merendolak egiten dituztela. Astero! Azken orduko berria Donostiako Aberen egoitzatik. Dirudienez, emakume bat atxilotu berri du abezibilak. B2 mailako azterketan kopiatzen ari zela leporatuta. Bertara joan da gure erreportaria Zemi atera berri duena hain zuzen ere. Ixiar, hor zaude, ze berri? Bai, alaxe da, kostata, baina zebi naiz. Baina, gatozen arira. Izan ere, gaur goizean 11:00 gutxitan, Abeko aularioan, azterketa egiten ari zen ikasle batekin, sekulako liskarra izan omen da. Juani Bega dugu gaurko protagonista. B2 mailako idazmena prestatzeko azterketa egiten ari zenean, Abe zibileko agente bat harat onat gelan zebilela, zer eta kopiatzeko txuleta zeukan kamiseta bat ikusi omen dio Juaniri. Berarengana gerturatu eta kamiseta kentzeko esan dio, baina Juanik uko egin dio
eta sekulako liskarra gertatu da. Horrelakoak zeuden idatzita kamisetan. Gauza jakina da azken aldian, asko dago egiteke, eta abe zibileko agenteak esan dio mesedez Jainkoan izenean kamisetak entzeko, baina Juanik kendu ez duenez, atxilotuta eraman dute. Abeko lehenengo atxiloketa historian, jaun Andreok. Baina atxilotu aurretik berarekin hitz egitea lortu dugu. Hemen dugu Juani Bega. Juani, Arratsalde on, zer? konta iguzu denok jakiteko zer gertatu da zehazki azterketa gela horretan? Ez dut uste zer pasatxo denik, Zuretxako zerbait pasatu da? Horixe da argitu nahi duguna. Zurrumurruak iritsi zaizkigu, kopiatu ote dezun. Hombre, kopiatu ez. Nik ez dut uste kopiatu denik, baina, bueno. A ber, nik eramaten dut kamiseta hau, Euskal Zara, erositakoa, eta pentsatu nuke ekartzea. Nik uste dut hori, a ber, ona dela Euskaraz bultzatzeko, baina ez da zer. Zu ze uste duzu, nik hau ez dute jakin, horrelako gauzak, hau jakin dut. Badirudi abekoak ez daudela ados. Baina zergatik ez daudela ados. Ez dut ulertzen berari. Kontatu zer gertatu da, abekoak etorri dira eta... Bai, eta atentzioa ematen zidan, hoi esateko, zergatik eramaten dut kamiseta hau. Baina ez daukate zer, nire kamiseta, nik erosten dut Zaran. Hoi edo nork erosi daiteke. Eta utzi aldizute azterketa bukatzen. Ez digote uste ez da egiteari. Barkatu, ni naiz abezibila eta hau nerekin datorra. Baina, Juani! Ez da posible. Juani! Aizu! Mesedez! Ez dago banderarik eta ez dago ezer. Errespetu pixka bat! Eta orain, eguraldiaren tartean. Azken asteetako eguraldia ikusita eta gutxi barru ezkatak aterako zaizkigula ikusita, Hernanialdeko Aekako goizeko taldeak zilegi eskola berezia aldarrikatu nahi du. Goazen zuzenean ikustera zertan datzan eskaera hori. Euskaltegiko lehenengo kursoa egin dugu. Eta asko ikasi dugu. Euskara ikasi dugu. Masajeak ematen ikasi dugu. Etxean txukuntzen ikasi dugu. Ozetako pasta egin dugu. Plaza dantzak ikasi ditugu. Baina zilegi eskola proposamen bat daukagu. Eguzkian gogatzeko dantza ikasi nahi dugu. Kirolak. Gure erreportaria Gorka, Euskaltegira bidali dugu pilotaz eta futbolaz azken berriak emateko. Gorka, ze berri? Egunon, eta ongitorriak gaurko kirol tartera. Begira, zer gertatzen den gure bi argentinarra hauekin ikusten duten kirolaren arabera. Un minuto. Un
son unos pechos fríos. Ahí está, mirá. Pechos fríos. Vamos, Chaca. Vamos, Chacarita, vamos, Funebrero. Vamos. Ahí va. Vamos. ¡Vamos, cométela! ¡No! ¡Mira, pobrecito! ¡Qué bueno! Vamos a tomar una cervecita. Vamos a festejar. Nos tomamos unos mates. Bueno, un empate es un empate. Un empate es un empate. Mira, behitu nahi. Olanzola, nire ídolo da. Orbara! Pasa, iztegi hori. Iztegia. Vamos. Zein da hori? Martínez, de Irungo. Baina falta zaude jateko. Ai, ekarri garagardoa. Ez daukagu. Ai. Behitu. Henderiko. Olanzola, puntu. Aupa gorria. Venga, urdina. Venga. Ustete neska hori gertatu zaien hizkuntza transformazio hau ere nire ikasle batzu ere gertatu zaiela eta ez dakit, euskura olako zeo zer hartzeuten, porque gauza batzuk ez ditugu oso ondo ulertzen. Hobetzeko bidea zuen esku izango duzue. Bueno, ¿qué? ¿Vamos con el descanso? Vamos, venga. Joder, esto es una gozada, me dejan ir hasta con el perro. Qué guay, tía. Y además que no es pequeñito, ¿eh? No, es un pedazo perro perro. grande. Yo pensaba que tenías un perro pequeño. ¿Qué va, pedazo perro? Jo, y luego tú cuando nazca tu niña te traes a la niña también A ver, aquí. también. Esto va a parecer como una guardería de perros, de mayores. Bueno, vamos allá. A ver, tranquilo. Tranquilo, Aquiles. Vamos a ir a aprender euskera, ¿vale? A ver si aprendemos bien, ¿vale? Ahora vamos. Eta gaur zer egingo dugu? Ez dakit. Agian... Aditzak edo ez dakit. A ver, kontuz, Aquiles, kontuz. Aquiles, ez da... Bai, bere izela da. Aquiles. Bai, geratu Julenek, bai. bideo bat. Gure erredakziora bideo bat iritsi omen da. Errebindikazio bideo bat. Hernaniko aekako talde batek eginda. Bai? Sartu ba. Kaixo, arratsaldeon.
Arratsaldeko taldeko ordezkaria gara, representanteak, eta gauza importante bat azaldu nahi dizuegu. Guk, arratsaldeko taldeko, ez dugu hainbeste merendola egiten. Hori mito bat da. Ez? Sagardorik gabe ez dugu... Barkatu, ez dugu merendolarik egiten. Ez dugu merendolarik egiten? Edo ez hainbeste? Edo bat ere ez? Ez. Merendolarik? Ez. Aurten ez dugu ez? Ikasi eta ikasi. Ikusi entzuleok, hauxe izan da dena. Albiste gehiagoren berri izan nahi baduzue, jo aeka.news webgunera. Besterik ez, hauxe izan da dana. Mil esker eta ondo izan, datorren urtera arte.